Egia da edo zein paper gai dela imprimatua izateko. Baina kalitatezko irudiak imprimatu nahi baditugu, kalitatezko papera erosi behar dugu. Hau da, argazki papera. Dendetan, era eta marka askotako argazki paperak aurkiditzakegu. Orduan, zein da erabili behar dugun papera? Ikus dezagun gaia urratxe urrats. Azteko esan, Garrantzitsua dela oso erabiliko ditugun papera eta tinta bat dato zela egiaztatzea. Izan ere, fabrikatzaile batek egindako inprimagailu bati, fabrikatzaile horrek egindako edo aholkatutako tinta eta fabrikatzaile horrek berak aholkatutako edo egindako papera ipini behartzaizkio. Fabrikatzaileei ekai esklusiboak egitea otu zitzaienetik nekez lor daiteke emaitza honik fabrikatzaile baten paperean beste fabrikatzaile baten inprimagailua edo tinta erabiliz Ikus ditzagun ba irudi digitalak inprimatzeko egokiak diren paperen ezaugarri teknikoak. Paperen kalitatea adierazten duten parametroak paperaren bildukiko etiketetan aurkituko ditugu. Besteak beste, hauek dira etiketa horietan agertzen diren jakingarriak. Pisuak paperaren loditasunarekin zerikusi zuzena dauka. Gramotan neurtzen da. Metro karratuko hainbat gramo izaten ditu paperak. Kalitatezko kopiak lortzeko, metro karratuko berreunda berrogetamar gramo edo gehiagoko paperak erabiltzea komeni da. Argazki klasikoen kopiak egiteko erabiltzen diren paperak bezalakoak. Lodiera milimetrotan adierazten da. Opakotasuna paperaren lodierarekin estuki lotua dago. Distira ezaugarriak esaten digu inprimatutako irudia distiratsua edo satinatua izango den. parametro guztiak ezagutu ondoren, betiko galdera etortzen zaigu burura. Zein da paper egokia emaitzarik onenak lortzeko? Galdera ona da, baina tamalez ez dauka erantzun bakar bat. Papera aukeratu aurretik, bertan egingo dugun kopia, zertan eta zertarako erabiliko dugun jakin behar dugu. Izan ere, paperarruntak, folio zuriak, egokiak dira testuak eta lerro bakarreko marrazkiak imprimatzeko. Argazki paperak aproposenak dira kolore eta tonu askotako kalitatezko irudiak imprimatzeko. Dena dela, fabrikatzaile guztiek kalitate guztietako paperak eskaintzen dituzte gaur egun. Kalitatea, iraunkortasuna, gogortasuna eta erabilerrastasuna ere kontuan hartzeko gaiak dira inprimatzeko papera aukeratzerakoan. Ikusi ditugu dagoeneko inprimagailuen ezaugarriak, inprimatzeko moduak eta abar. Orain laburpen gizara inprimatzeko orduan emaitzarik onenak lortzeko giltzarri batzuk aipatuko ditugu. Badakigu, irudi baten kalitatea azbeteko puntutan neurtzen dela. Irudi ona lortzeko gutxienez azbeteko da berrogei puntu izan behar ditu. Formatua garrantzitsua da. Inprimatzeko formaturik onena TIF da. Irudiak kalitate onekoa izan behar du. Zikin unerik gabekoa, hautsik gabekoa. Zuzenketak egiteko irudiak lantzeko programa erabiliko dugu. Inprimagailuak gutxienez lau koloreak izan behar ditu. Ziana, magenta, orilla eta beltza, eta bereizmen handia ere bai. Inprimatzeko kalitate maila doitu egin behar da, erabiliko dugun paperari egokitzeko. Hau da, ez dugu beti obezin kalitatea erabili behar, irudi bat inprimatzeko. Gainera, inprimagailu fabrikatzaileek paper arruntak argazki paperak baino tinta gehiago gastatzen duela esaten dute. Esan dugu lehenago ere, irudiak garbi garbiak egon behar dutela. Irudiak kopiatzeko papera daukagun inprimagailuaren arabera erostea. Fabrikatzaileek areago doaz eta emaitzarik onenak inprimagailuaren tzat bereziki aholkatutako tinta eta paperak erabiliz lortzen direla esaten dute. Arrigarria iruditzen bazaizu ere hala da. ez da presarik izan behar. Inprimagailuak ateratako kopiak lehortu egin behar dira. Beraz, kopiak bata bestearen atzetik ateratzen baditugu, makinaren erretilutik kentzea komeni da. Ateratzen ari den horriak, orbanik eragin ez erretiluan dagoen irudiaren gainean.